Gizendu arren txerrisak, ez dauko erraz errisak, betiko kontuei jarten urtero kopla berrisak. Gripe bitxo eta virus ta mugakorren aginduz, lehen sektorian mindanak ez die konpontzen diruz. Urte hurrenen dinamikan, Franco hilzala kronikan, Franco hilzala bai baina borboia bueltan Gernikan. Gurian behar rasistak ataraten dauet txispak, urrin uste eta gertu ezote David faxistak. Gezur burlata mehatzu, ultra eskuma jaltzu, ez deigun guretzat hartu, hainbeste diskurso faltzu. Guria da abendua, plaza hontan kabitzen da amesten dogun mundua. Hankak sendo lotu plazan, begi bat jarrita gazan, ez dala konpondua ber sartzen jakun kalabazan. Talde txikinen baturak, herri baten bizigurak, zentzua hor hartzen daue herrigintzak ta kulturak. Ipuinak ta kalabazak, danak hartzen ditu plazak, guretik ta guretako ondo pasau Santa Masak. Ipuinak ta kalabazak, danak hartzen ditu plazak, guretik ta guretako ondo pasau Santa Masak. Ipuinak ta kalabazak, danak hartzen ditu plazak, guretik ta guretako ondo pasau Santa Masak.